Foggia.info. Beste urte batez, etxerat elkarteko kideak giza eskubideen nazioarteko egunean kalera atera gara euskal preso politikoen senide eta lagunei inposatutako kondenaren amaiera aldarrikatzeko. Dispertsioaren ondorio gordinak jasaten jarraitzen baitugu. Ehunka familiaek, milaka pertsonek kondenau sufritzen jarraitzea jasangaitza delako. Espainiako gobernuak euskal presoak dispertsaturik mantentzea haien senide eta lagunentzat kondena injustoa suposatzen du. Senideon kondenarekin amaitzea eta beraz sufrimenduarekin ezinbestekoa da gure eskubideak urratzen dituelako. Segurtasunerako eskubidea, erabaki arbitrarioen subjektua ez izatearen eskubidea, harreman familiarra izateko eskubidea, diskriminazioa ez jasateko eskubidea. Urratzen dizkiguten eskubideak dira hauek. Gure kasuan, giza eskubideen deklarazio unibertsalak aldarrikatzen dituen eskubideak ez daudelako bermatua. Ieslaria, etxera! Ieslaria, etxera!